Hau Carmen da, 55 urte dauzka. Egunero bere Facebook eta Gmail kontuak begiratzen ditu. Badirudi Euskaltel Fakturas izeneko norbaitek mezu bat bidali diola. Eta faktura ikusteko saioa dago hasi beharra. Kaixo, hau Infortips kanala da. Hemen, segurtasun informatikoari buruzko hainbat bideo ikusiko dituzu. Puedes encontrar todo nuestro contenido en castellano, teniendo la opción de darle a los subtítulos en español. Eta zalantzari baduzu, komentarioak ipini eta erantzungo dizugu justu handiz. And a boy that just won't fight.